Futbola gustatzen bazaizue eta nahiko helduak bazarete, esaldi honetaz gogoratuko zarete. Siempre negativa, nunca positiva. Entrenatzaile holandar batek esan zuen bai, Bangalek, gure gaurko gonbidatuak bueltan bandio honi, siempre positivo eta nunca negativo. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Raquel ongietorri. Eskerrik asko, Izeba, oso ondo. Oso ondo, gure bai, earki, zuen mentzaudela. Zuentzako egitala zeliaki aukitzia arazoa dala? Niretzat izan da oportunitatea. Bai, Bai, nire bizitza aldatu zen, eta oso pozik nago, zeliaka izatea gaitik. Hasieran ez, izen da bizena jarri, eta hortik aurrea ja beste erabatea hartzen dezu, ez da? Hasieran izan zen oso gogorra, ze medikuak ezekien zer neukan, baina ja bilatzea zeliaka zara, orduan ja aldatu nuen dena, eta orain nago superpozik nire ekipo singlurekin. Bikain, eta hori da, ekipo singlu sortu dezu, zuretzako, esan dezun bezala gauza bat izan da, hau den aurrea ateatzeko. Zer da zehazki? Ekipo singlu zer da, guk egiten dugu, buelta ematen dugu gauzak, ez da? Guztien bizitzan dago zerbait, triste jartzen dizu edo niretzat da glutena. Oztopo jartzen dizkizula, ez da? Hori da, baina beste jendei, igual, bullyinga, edo lurrari kutsadura, eta bakoitza bilatu behar du zer den bere glu, eta horren gai burrukatu. Ona, beti positibo, esan dut bezala. Eskerrik asko, Raquel, zean bezala izateagatik, olako gauzak iteagatik, eta zukalden zemuz moldatzezea. Oso ondo. Gustatzen zait asko. Bikain. Nire etxean hori izaten dute, Bai. Seguru ala izango ala, seguru baiet. Gaur ingo dugu zapua, ikusiko zue, olibekin, alberginakin, arrautzatxua, eta gero arroz bat laguntzeko, eta aldi berian zertan ibiltzean ikasi, eta goxatu. Lagunak eta Raquel, garatuko izuet pausuz, nondik nioa ibiliko gehan sapu hau prestatzeko garaian eta arroz horiteko garaian. Hemen gauna da sapua, ingo deuna da garbitu, laukitxo eta moztu, eta prejituko deu, baino gerosio, lehendabizi oinarri bat prestatu behar diau. Eta oinarri hori prestatzeko ingo deuna da, lehendabizi barazkiak ondo erregozi. Hemen dakau batzu ja, dakau tipulina, albergina, goxatuko ditugu, beranduzio tomatia ere bai pusketetan botako jo basali gabe, gero olibak botako izkigu bertara, eta gero aparte prejitu deun sapua bertan jarriko deu, arrautatxua jarriko izkigu, tapa jarri, eta ondo inda da honean, ondo inda. Arrautzakin barrun, 5 minuto lamango izkigu, barrutikan xamurra gelditzeko, eta gero feta gazta, pusketa gainean jarri, eta izango da gaurko platera. Eta lagungarri arroza bat ingo deuna da arroza txurinan egozi, gatza eta uretan, gio ingo deuna iragatzi, eta ingo deuna da salteatu. Hemen dakau porru txinua, gio dakau hemen asenaiua, dakau baratzurila, salteo txiki bat emango ditugu, aldente utziko ditugu, gero arroza bertara bota, arrautza, ondo irabiatu, botako jou. Arraizalda pixka dakau hor, eta gero liman birrindura pixkat, goxatu, eta hori lagungarri jarriko jo ondon. Ados? Bai. Hau esan da lanian jarri behar geha. Beitu, hemendikan beharko ditut, 3 baratzuri ale, honeako, eta horrako ja beste pare bat zurituta usten baituzu, ezin hobe. Eta ni tipulina jarriko goxatzen, eta gero alberdinia. Bale? Eta mingaina eman berdio aldi berian. Bai, kontatu iguzu, singlu, nola sortu zan? 23 urtekin hasi nintzen gaizotzen, oso gaixori jarri nuen, eta medikoak ezekien zegertatzen zen, zeliaka izatea da genetikoa. Orduan... barruan ekartzen dugu hori? Bai, eta nire familian ez zegoen inor. Orduan medikoak ez zuten hori begiratzen. Begiratzen zuten, igual, kanzerrak eta horrelako gauzak. 23 urteekin, ze, klaro, oso txarto nengoen. Orduan, pillo medikoak bizitatu, eta itxaron gelan horregon, badakizu. Notizitzarrak beti gentzuteko, oso triste nengoen.
psikologoak eta guzti, klaro, bizitza aldatzen da, eta gaiz hori zaudenean, psikologoak egiten dute lana oso ona. Nik batzutan esaten dut... Animikoki ondo zaudenean, gauzak bestera bat ikusten dialako. Hori da. Batzutak esaten duzu, psikologoa joatea, txoratuta zaudela, baina ez. Beharrezkoa da, eta... Triste zaudelako, o beste zergatik, edo laguntzeko. Hori da, oso polita egiten dute. Eta ni, hori, itxaron gela batean, nire ondoan jarri zen eskatxo bat, nik lanean nengoen, zen ni ingenieritza ikasi nuen, eta nukan lana superpotentea Europan, eta jarri zen nire ondoan, zen ni nengoen tableta batekin. Orduan, berak pentsatzen zuen jolasten edo zerbait nengoen. Eta hurbildu zen, eta superpolita zen, egia esan ez naiz akoratzen bere izena, nik Linda deitzen dut, zezen hain polita, jarri zen honi berria. Eta berak esan zuen, eskenik arazo bat daukat. Eta nizuk, zer daukazu? Eta berak esan zuen, esken, soy el problema de mi mama. Eta nik geratzen naiz, horrela, bere amatxon arazoa zalakoan, zergatik anzatezun. Bera, konturatu nintzen, neska gazte bat zegoen hori txaron gelan negar egiten, niri begiratzen, pentsatzen, ez ezagun bat nire umea eskatzen laguntza, no? Eta galdetu nuen, ze gertatzen da, eta amak esan zuen, zeliaka dela, eta hori bere bizitza asko aldatu zen, bizkotxoak txartu ateratzen zela, ja ezin duela jan pizza, ezin zuen jan hamburguesak, urte betetzera batera joan, eta bera zen, arraroa, ez da? Badakizu pastela ez, bizkotxoak ez, gauza goxoak, Litxarkeri askok eta gauza goxoak, eta, bueno, gauza askok dakaela, azkenian, ez da? Irina eta glutena, alegia. Bai, hori da. Orduan, bueno, nik txikiari esan nuen, lasai. Zenbat egun egongo zara hemen, ni bostu, zenbat, eta bera egon bar zen pilogun, eta egunero egingo dugu jolas bat. Zuk ikasteko zer den zeliaka izatea, zer ikusi nina gozo pozik, eta zuk ikastiko duzu ere bai. Eta egunero, hori, jolasak egiten berarekin, ikusi nik ekarritu orain bai errezetak. Bihar ekarriko duzu bizkotxo bat, ikusiko duzu zegoxoa egongo den. Eta neska, egunez egun, pozik jarri, amatxok ere bai, eta azken egunean, nik nengoen itxuiten berariko gaioan, eta etorri zen munduko besarka dago zori nire ematea, eta etorri zen bera matxatzean, eta esan zidan belarritan. Eskerrik asko, ze postasuna ekarri duzu berriro etxera. Orduan esan nuen, igual hau da nire... Eta berdina dan, ez da, hola egotia posik edo triste, ez da? Hori da. Eta neska zen, hori nire superpoterea da zeliaka izatea, esaten zuen bera. Orduan ni batera nintzen ospitaletik, esaten, igual, zerbait egin behar dut. Nik bete txikitan, pentsatzen, liburutegian, liburuak asko maite dut, orduan beti, liburutegitik egoten nintzen, eta esaten nuen, igual eske, ingeniera izatea, ez da nire objektiboa bizitzan. Eta aldatu nuen guztia. Utzi nuen lana, eta hasi nintzen idazten. Eta ontala dedikatzea guain? Bai. Ze ona, zorionak lortu ezuna gatikan. Bai, hori, ez da tortzen diru asko, baina, bueno, oso posik nago. Eta posik, eta... Bai, ipuña kontaketak egiten dituk ere bai, txarlak, joaten naiz eskola kausa kontatzen, eta hori, oso posik nago. Eta ingenieritza munduan, ere bai posik nengoen, baina, hori, estresa, badakizu. Bai, etzen nola gozatzen, gauzak egin bar dira beti, kaskar joan bar dira, eta liburuekin ez. Eta liburua, zein da intzen duen liburu hori? Liburu hori, Zinglu talearen abenturak da euskaraz, eta protagonista guztiak dira superdesberdinak, adibidez, artetxu bi hauek dira zeleakoak nire bai, Zeliz eta Zelizkito deitzen dira. Eta gero badago, arraintxo bat ezin dula jan mariskoz, dago beste behia ezin dula jan esnea, ze da intolerante la lactosa, gero dago urtsintxa bat ezin dula jan frutu lehorrak, Martin Pescador bat ezin duela jan arrainak, denak buelta ematen, no? Beren bizitzan dirudi imposiblea dela horrela bizitzea, baina lortu dute. Ze, ona. Eta genetikua dela esan dezu, ez da? Baina gaur egon emateu gehiago daudela, leheno etzen dena beste, o zergatik handago baina beste zeliakia hori edo? Bai, orain medikoak begiratzen dute. Ja, leheno tripako minazen eukan, gaizki zeunden, eta... Hori da, eta zaindu, eta bueno, eta igual nola, igual gaixorik zaudenean ez duzu jaten ogia, igual hobetzen duzun. Orduan, berriro azten zeanian... Hori da. Eta orain badago zeliakia, sensibilidad al gluten no celiaka, eta alergikos al gluten. Ja, oza, daude, maila desberdinak, hori da, nirea da, afektatzen du gorputz guztia. Osea, igual begietan, hilean, burmuinean, azaletan, adibidez nire txikia, bera da,
Ez da zeliako, baina da alergiko, eta ateratzen zaio dermatitis, eta ateratzen zaio azalean gauzak, ez tripan, azalean. Eta nire beste txikia, jartzen da oso urduri. Hori, burmuinan ez dakigu, edo tripan, garo, 2 urte dauka orduan, oraindik ez daki oso ondo esaten, zer gertatzen hori da. Eta garbi da ona da, glutenak gaizkiten dula, ezta? Hori da. Eta glutena dago garillan eta beste zereal gehiotan ere bai, ezta? Bai, glutena da proteina bat. Proteina bat, bai. Baina da proteina, esaten dute proteina amorfa. Ez dauka balor nutrizional, ez du ematen gorputzari. Bakarrik dago hor, bizkotxoak eta pastelak eta hogia, bigun ateratzeko. Bai, arrotzeko eta gorputza emateko, ezta? Hori da. Eta garian ateratzen mutazioarekin. Ze lehenengo garia ez zeukan. Zarrazen nua esaten dutena, o trigo ancestralak etxekaen. Hori da. Baina zen txikiak eta hartzeko, baratzetan eta hori hartzeko, super zaila zen, orduan esan zuten. Egiten badugu gari horrelakoa, sartzen gara, mosten dugu azkar, orduan badakizu. Uste dut, 14 mutazioarekin atera zen glutena. Eta esan zuten, ikusi ze ondo, ikusi nola geratzen dira hogiak, ikusi nola, orduan garian badago. Eta nola animali batzuk eta gizakiak gorra dian, batzuk aguantatzen dute, baina beste batzuk ez alegia, ezta? Hori da. Eta, hori gero ere bai, da proteina vegetarianare bai, ez da, seitana hori da, dana gluten hori, ez da, dala txikle bat bezala dala, ez da? Hori da, kontzentratuta. Nik beti esaten dut, importantea da ere bai zeliakian kutsadura, ez da? Ze, zuk ukitzen baduzu zera, eta ukitzen baduzu ogia, eramaten duzu glutena eskuetan. Orduan ezin duzula gero ukutu igual nire sardezka edo nire platerra. Ze, geratzen da hemen pegatuta eta egiten baduzu ikerketa hori, ikusten da super argi. Geratzen da glutena, da super potente, da pegamentoa, munduko... Nik badakitzak guk okina geha eta masa bat iten desunean da uretatik pasatzen desunean eta oso etxegun hundet gero gelditzen da txikle bat bezala, esaten dutek txikleak iteko ere bai erabiltzen dutela batutan, ez da? Bai, txikleari ere bai begiratu behar dugu gluten badaukatela baia da ez. Gominolak ere bai badaukatela gluten barruan, zuk pentsatzen duzula ez, baina bai da badaukatela. Gero nik usten dut gertatu da asko da, gero irinakin nola industrian kostiak merketu iten dian, leno glutena zeon bai bizkotxotan, ogian eta gailetetan. Eta guain dakau, bai txorixuan, bai ez dakizerretan, eta mermeladetan, da edozein lekutan topatu aldezu glutena, ez da? Bai, ze sartzen dute eta nola da konservante bat, bai sartzen dute hor. Orduan, klaro, horrelako eta horrelako zenbakiak agertzen direla, batzuk dira gluten. Orduan, klaro, begiratu behar dugu, orain janik badakit, zedara maia 14 edo 15 urte zeliaka izaten, orduan ja badakit izen guztiak, nola nun eskutatzen da glutena. Azukria eskutatzen duten bezala, ez da? Hori da. Bueno, hemen txe, indeuna da. Tipulina goxatu, baratzuria pixka goxatu, guain, albergina botako jau, eta jungo gea, erreportai bat ikustea. Ados? Oso ondo. Mendaurrea jungo gea, eundoko taberna da, eundoko gauzak goxok iteitu, dana txikila, baina fundamentoakin, Donostin dago hemen aldezarrian, eta gaurkoan eundoko errez da indu, guazen ikastea, eta segituen gaude buelta. Eguerdion Joseba, hemen gaude, Oskar, Edurne eta ni Eli. Donostiako Aldezaharrean, gaur beste rezeta bat aurkeztuko dizugu, así que venga, etorri gurekin. Taberna, berez, irekita darama urte asko, baina leno baizalat parranda taberna bat, nun etortzen gea, ginen dantza egitera. Baina duela 8 urte, norabide aldatu intzun, eta ja pintxo beroak eta pintxo sosberdinak egiten hasi zian. Tabernaren jabea Ricardo Martínez da, eta bere emaztea Edurne Zabala, eta bion artean, hori, egite dute oso talde ona, ardoak batek egiten, ambientea besteak, eta... Gure kartan pintxoak eta razioak bakarrik daude. Normalean da gertuko produktuekin egindako karta eta aldatu egiten da urtean bitan, sartuz momentuan dagoena. Orain neguan adibidez dauzkagu orburuak, daukagu bakailu brandada, eta hori momentuko produktua beti.
Nire ustez, taberna hau egiten duen sukaldea, naiz eta pintxoak izan da, jatetxe baten hartuko zenun janaria, baina hori txikitu eta razio txikietan. Orduan, danok daukate eskura, goi mailako jatetxe baten hartuko zenukon plater bat, hemen hartzeko hori, 5-6 inguruko presio baten truk. Mendaur tabernako berezitazuna hori da. Barra beti dago utxik. Kliente aukeratzen du kartan eta eskatu egiten dira pintxo guztiak eta momentuan egiten dira. Nik uste dut taberna honen fama etorri dela, ze pintxoak ez dira bakarrik onak, baizik eta oso ikusgarria. Zaindu egiten da, txukuntasuna, polita izatea, eta hori platu bakoitza oso ezberdina izatea. Donostiako Alde Zaharrean gaude, así que publikoa oso ezberdina da. Hemengo klienteak baditugu, poteatxera bakarrik etortzen diana, razioak familiarekin edo afari merienda eta egitera, baina atxerritarrak etortzen dira, frantses pila etortzen dira, pizkat danetik, eta klienteak gehien eskatze dituzten pintxoak izango ziala irugiarra, takotaloa eta bakailu brandada gaur aurkeztuko dizuguna. Eta orain ailegatu da momentua ikusteko gure errezeta. Hemen gaude Oskarrekin, Mendaur tabernako sukaldaria eta berarekin eta osagai guzti hauekin jungo gea gaurko pintxoa prestatzea. Bakailu brandada. Bueno, bakailu brandada egiteko, hasteko erabiltzen da porrua eta esnea. Porru krema bat egin behar da, nola? Porrua eta tipula lapiko baten berotu eta gurritu egiten dira, eta gero esnearekin krema egin. Eta gero bakailu brandada egiteko, bakailua sartagin batetik pasatzen da baratxuriarekin, eta gero txikitu egiten da eta patatari nahastu. Bakailu brandada hau ez da berria Mendaur tabernan. Leno bazeon lasaina bat, oso antzekoa, baina beste buelta bat eman genion, eta sartu genuen azkenean porru patata, baina frantses moduan bitxisosarekin, eta guantuna txinatar puntuarekin, fusionatzeko mundu bira. Baina galdu gabe euskaldun zukaldea bakailua dela. Mendaur tabernan beti osagaiak dia gertuko merkatukoak eta gainera denboraldikoak. Eta sartu egiten dira beti kartaskanpo pintxo berriak eta momentuko gauzak. Eta ezin ahaztu gure kartako pintxo guztiak oinarri beti daukatela euskal tradizioko sukaldea. Plateratzeko hasten gea brandadarekin, jartzen da brandada, gero guantuna estaltzen eta azkenik porru krema botatzen zaio. Gero almendrak eta kimuak jartzen dira polit-polita gelditzeko platera. Bueno, hau izan da dana, espero zuek laizter ikustea hemen Mendaur tabernan, Donostiako Alde Zaharrean. Mila esker, agur! Agur, kuadrilla! Aupa kuadrilla, gora brandada hori, eta plater goxoa egiten duzuen. Egia esan, ez pasatu, pasatzeko mokoa da, goxatu, eta, elikatzen jarraritzeko. Bueno, guk hemen indeuna da, hau goxatzen jarri, ikusi zuia pixka murriztu dala, guain tomate botako jot, gio gainuntzeko osagaiak, arroza martxan jarrikoet, eta hemen Raquel, betu, azena joari alde zuia txikitu, zuritzeko gailu emango izute bai? Bueno, badakite, labanarekin ere bai. Bai, bueno, badakau zuri gailua, nahezunakin, moldatze zeanakin, hobeto, eta esan dakoa, ura jarrikoet egozten, eta arroza martxan jarrikoet. Bueno, eta ekipo zinglu, esan dezun bezala, bai, bertan zeliakoak dira, bertan dira animalitxuak berez jan behar dutena, ezin dutena jan, bai, esan dezun bezala, da laguntzeko biharra dakanai azkenien, ez da? Hori da. Zuk bilatu behar duzu zer, dago gaizki zure bizitzan, eta hori bada zure glu, eta burrukatu. Lagunak bilatu, zuri laguntzeko, burrukatzea, eta taldeka egin, hori, burrukatzea. Ez egotea triste, egotea posik, ze mundu honetan bakarrik postasuna bilatzea uste dut izan bar dela gure bizitzaren helmuga, eta hori egiten dute ekipo zinglu. Umei esaten dute, posik bizi behar dugula, orduan bilatu behar dugu. Hori, ze daukagu gure motxilitan sartuta hor, ze harritxo da hori txarra botatzeko. Atea pixu horiek eta harin ibili, ez da? Hori da. Eta
adibidez, badakit, liburu indezula, eta ibiltzea hor eskoletan, ez da? Ematen historiak, nun, Araban bertan, edo Euskal Herri guztien, edo... Euskal Herri guztien. Bai. Deitzen badidate ez dakit nun, joaten naiz. Egiten dut batzutan ipuin kontaketak, oso txikiak badira, eta batzutan txarlak ematen dut ere bai, nola idatzi liburu bat, edo bidaiari buruz, edo nola aldatu zure bizitzan bulinare bai, aztertzen dut. Ni txikitan oso gaizki pasan nuen, orduan kontatzen du nire esperientzia, eta esaten dute, ikusi, Rakel ondo dago orain, guk ere bai igual ondo egon bargara, baina hori laguntza eskatzen. Baitu, hartuko izunik hau, Bai. erabilikoet. Eta hori guan txikitu eta lauki txikitanin, bale? Bale. Aldezun txikina, gero salteatzeko arrozakin, arroza iragatzingo du eta horrekin salteatuko du. Eta, ze arazo gehiago topatzituzu ikastetxetan da hola, baitu batzu zeliakoa diala, lehen esan dezun bezala batzuk bulina jasotzen dutela, ze gehiago topatzen da? Gehiago topatzen dut da, lider bat dagoela gelan, Bai. eta denak egin behar dute bera esaten duena. Ja. Eta Nortasun falta daka, orduan askok edo? Bai. Ze igual ez dakit, igual oso txikiak direla, edo ez dakit, bere bizitzan normala da norbait jarraitzea, eta batzutan, liderra, ona da, aurrera joaten da dena, baina liderra ez badago egiten gauzakonak, txarto. Orduan nik, ez dakit daukat magia edo ez dakit zer daukat, baina sartzen naiz gelan eta 5 minututan ja badakit nor den liderra. Orduan, ateratzen dut erbelara eta esaten dut kontatu guri, zuk zer egiten duzu gelan, zer... Eta hasten dira besteak esaten. Berak esaten du, zertaz jolastu behar dugu. Berak esaten du, eta, klaro, hori... Eta zuk esaten duzun bezala, da, nagusi txar bat, nagusi hon bat eukitzia bezala. Ez da, ona balin bada, nahiko ondo, baina txarra balin bada... Hori da. Eta, eta denak ikusten dute, lagun ona bat izatea eta ideiak onak badauka, aurrera, baina ez bada ona, eta aldatzen dira, Bai, eta hor lagundu behar zaio, lider horreire, porque askotan berak ere ez daki gertatzen da, beha aur bada, ez da? Hori da. Ez que bera ez daki liderra dela. Bai. Orduan, beti jarraitzen dut, igual, harremarretan... Porque gero askotan beak pasako du gaizki ere, bai, ez da? Claro, igual bera dauka zerbait barruan, ez dagoela ondo. Seguro. Orduan, ni jarraitzen dut igual izketan andereñoekin eta maixuekin, eta esaten dute gegela aldatu dela. Nik pasa eta gero, ze, karo, igual inork ez dugu momentu begiratu edo ze gertatzen da hor, eta joaten nazni eta esaten dut, venga, seglu daude hemen gelan, eta azten dira kontatzen. Niri ez dakize patioan, ez dakize, zuk egin didazu niri, azten dira kontatzen umeak, baina super espontaneo eta super polita. Orduan, beste puntua da, eta karo, nola daude, hori, joaten naiz nire panpintxoekin, nire furgonetarekin, nire liburuarekin, esaten dute, ikusi, Rakel hau etortzen da, posi gurekin, ez nahi izan dereño bat. Orduan, kontatzen dute, super erraz, eta... Eta esan dezuna, furgonetakin hori da eramaten dezun furgoneta, hortxe da ona, edo... Ez, daukagu... Surfiten dezu ere, bai? Surfez. Ez nahi zauzatzen. Ez nahi zauzatzen, zarautzeraz gana joango. Zarautzera bai, baina guzti jartea. Hori da. Eta orduan zergati da zen garrantzitsua furgoneta hor? Furgoneta deitzen da mazorkaneta. Mazorkaneta? Bai, mazorkaneta, zera gure... Mazorka dia lokotxak, ez da? Bai, hori da. Eta hori da gluten gabe, pentsatu genuen, furgoneta bihurtzen da mazorka bat, bai. Gu egon ginen bidaiatzen gutxi gora bera bihurte, Zentroamerikatik, eta hori erosi genuen, Mexikon, gu prestatu genuen etxe moduan, egin genuen dena, elektrizitatea, dena arotzak, dena YouTubeen begiratzen, bai, guk ez dakigu ezer egiten, baina hilabete batean... Jarri sinaten. Bai, eta superpolitak geratu zen. Eta egon ginen bidaiatzen. Eta nortu, gumetxokin da dena? Ez, gubi bakarrik, nik, eta nire mutila. Eta hori, bete genuen liburuz beteta, imprimatu genuen pilo liburuak, eta egin genuen Kuba, Mexiko, Belize, Guatemala eta Honduras. Eta COVID-gaitik, bueltatu genuen Euskal Herrira. Eta bueltatu genuen Aurdun. Txikiekin. COVID-a bakarrik etzan izan. Hori da. Mona eta Aitona zegoen hemen esaten naizue, venga, ikusi nahi dugu metxo hori. Eta bidaien helburua zein izan zen? Liburu horiek banatu zen dituzten, nondikan? Nik hori, liburua da autopublikatuta, zenik egin genuen argitaletxe batekin, baina naiz pixkat horrela, tikizmikiz, bai? Orduan gustatzen zait gauzak ondo. Behardian bezala. Hori da. Orduan nik kontrolatu nuen dena, nola zen maketatuta eta dena, baina, karo, dena ordaindu egin bartzela. Orduan esan genuen, publikatu eta gero,
utziko dugu gure pixua, gure gauzak, salduko dugu dena, aterako dugu diru pixkat, eta joango gara munduari erakustea ze polita da gure liburua, eta hori, pixkat sentitzea libre, aske eta posik, ezta? Ze, karo, nin bukatu nuen oso txarto, buruarekin, eta sentimentoarekin, eta pixkat kanpora, hori, lagunekin ere txarto, ze batzuk ulertzen dute, zure bizitza aldatu da, beste batzuk esaten dute, ez da importa, orduan badakizu. Eta joan ginen... Ez dira ginen... zure azalian jartzen, ez da asko, eta beste batzuk eta... Hori da. Eta joan ginen, eta diru gutxi, putxikotan, eta Kuban egon ginen super ondo, hilabete bat, eta gero, bueltatu genuen Cancunera, lana egitera, klaro. Eta hor egon ginen... Zapatrika betetzea. Hori da, eta karo, furgoneta erosteko, ze erosi genuen hor, eta badakizu joaten zara hor, Mexikora, eta ikusten dizute, eta pentsatzen dute, zuk daukazula etxean, makina bat egiteko dirua, eta azten dira, hori, eskatzen... Dolar konpata azte ben, no? Hori da. Eta egin genuen lagun bat, badakizu bizitzan, gauzak politak ateratzen dira, esfortzurik gabe, etortzen dira. Magia, dago bidean. Eta horrela, erosi genuen furgonetatxo superpolita, eta zen txuria, bakarrik arrankatzen zuen, ateak itxi eta freno. Beste gauzak ez. Eta dana moldatu behar izan zen. Hori da. Horregaitik zen, merkeagoa. Bingo gauza bakarrik, merkeagoa. Eta, ze ikusi zenun, nola zeon egoeran? Oso desberdina da hemen umeek ikusten dutena, edo arazo hauek, edo antzeliakiaren nola dago, edo... Hemen umeak bizitzen dira entre algodones, bai? Hor umeak arazo pillo daukate, problemak, hemen ezin da esan ze problemak daukate umeak, amak eta aitak gurasoak ez dute begiratzen, ez dute denborarik ematen umei, daude bakarrik kalean, eta zu joaten zara, eta goten zara arratsalde bat beraiekin hitz egiten, eta igual da bere bizitzako elkarrizketa hoberena. Zuk bakarrik hori, ordu bat beraiekin egotea. Daukate kriston arazoak, eta karo ezin dutela medikura joan, ze karo ordaindu egin bar dute, ze medikuak hor ez dira inondo publikotan, ez daude superrondo. Ordaindu egin bar dute, orduan, pobreak eta hori ez dute ezer egiten. Txarto daude, ez jan eta joango da. Eta, karo, bidaian zehar, egin genuen pilo lagun esaten, igual joan barzara ordaintzera, eta egin mesedez, eta nik papertxo batean jarri, frogau, antitransglutaminasa, mesedez, esan medikoari begiratzeko, aber nola daukazu, eta joan ziren, eta gero, niri bueltatu, Raquel, baseliaka naiz, eskerrik asko, tal, ni bakarrik, eta ez ni ez naiz medikua. Baina hori, ez daukatela nora joatea, galdetzea, edo oso txarto gaude. Askotan hemen dazkaun arazoak, edia arazoak, baina lehen munduko arazoak, ez da? Beste histori badiala, ez da? Bai. Hor, beldurrarekin bizitzan dute hor ere, bai. Eta jendea oso ona da, Osea, guk ez dugu topatu, bi urte bidaiatzen, eta ez dugu topatu inoiz, jende maltzurra bidean. Baina, bizitzen dira beldurrarekin, umeak ez dira parkean egoten, gurasoek ez dutela nahi, umeak parkean egon. Ze igual, hori, lapurtzen dute, edo eramaten dute, edo daukate beldurrakoiek super sartuta. Orduan, karo, guk bidaiatzen gure furgonetan orlo egiten, amona guztiak guri, hemen geratuko zarete, segurazki zaude? Guri ez dugu dezera esan, ez daukagula dirurik guri kentzeko. Así que, arazoak daukate, Zentroamerikan, bai. Eta gogoa dakazu berriro bueltatzeko bertara, edo zeina, Hombre, claro. Orain dauka bi ume, bat dauka 2 urte eta bestea 5, baina joango gara. Ez que daukagu pilo lagunak guri itxoiten hor. Eta utzi genuen, lehenengo Mazorkaneta Hondurasen geratu zen, ze COVID-arekin ezin genuen. Eta handao? Bai, oparitu dugu lagun bati, ze, karo, geldituta ere bai egotea bera, eske bera martxa nahi du. Izorratu ingozan, ez da? Hori da, orduan esan genuen lagun bati nahi duzu, eta bera, noski baietz, osaba izango naiz. Así que, bera dauka, eta oso pozik gaude. Eta guk erosi dugu beste bat, eta orain gaude konpontzen. Ona. Baina zaudete konpontzen, hemen iteko nahi dezue antzeko zerbaitin hemen, edo hemen prestatuko zue olako bidaia bate eman ez dakit estatu mailan, Euskal Herri mailan, edo... Bai, Euskal Herrian egingo dugu, lehenengo joango gara Menorkara, ze daukagu urrengo liburua, Las aventuras del equipo Singluen Menorka, eta hori nahi dugu horrela gaude, furgoneta prestegoteko Menorkara eramateko maiatzan. Ze hori egingo dugu aurkezpena eta festa bat, eta nahi dugu hori furgonetarekin joatea, liburuz beteta, umeekin ere bai, eta hori.
jendia positibo ibili eta ez negatibo. Hori Eta da. goxatu eta zoriontsu bizi, bai. Azkenian bizitza bakarra dakau, zoriontsu bizi beharria. Beitu, basio nik irakurriet liburu bat udara hontan, bueno, udara ja pasada, baina, bueno, udaran irakurri nun, eta zan ikigai, eta hori zan japonesko auzo baten dao Metodologia. baiala bat bai. edo, esate duela kiston longebuak diala, alegia, ez da? Eldutasun luzea iristen diala, eta pentsatzen zuten zala elikadura oso ona sekatelako. Bai. Eta inditu nada analizatu eta atera dute olako luze bizi diala, komunidadian bizi dialako, behen arten laguntzen dialako, elkarrekin bikotekin, lagunekin, lehenguzuekin harreman onak dazkatelako, eta esaten dute osasuna dela, bai, umore txugotia, zeregin bat eukitzia eta ikigai bat. Ikigaia dela behaientzako eukitzia, esnatu, zerbaitin, goxatu, osea, okupatuta euki burua, baina aldi berian posik bizi. Harremanak eta puskatzen badia, zure bizikalitatea okertzen da eta iraupena ere, bai, mundu hontan. Bai, nik uste gu baietz. Batzutan esaten dugu, dirua lortzea, edo etxe bat erostea, kotxe bat erostea, baina horrek ez dizu maten ez osasuna, ez da buruko mina askotan, bai. Bueno, hemen ikusi ezue hau ze txukun da hon, ez da? Ja nahiko murriztuta. Gero hemen, arraia jarriko dugu bertan. Bueno, bontxe jarriko gaina. Bontxe jarriko eta. Arraia jarriko jotor. Egongo da hor 5 minutu. Eta gero ja, arrautza jarri, tapatuko dugu, eta azkenengo ikutu emango jo. Gero, barazki itxoia txikituko ditugu, salteatu, arrozakin naztu, eta hemen dana bideratuta dakau. Ingo duguna da, irrikak gluten frira jungo gea. Ikusiko zuezek gozo eharrak iteituen, eta guazen bertara, eta guantxe gaude buelta. Kaixo Joseba, zer moduz, ni Ainara Basolo naiz, irrika gluten fritik, eta gaur postre berezi bat prestatuko dugu. Guazen itzera! Gaur goxua prestatu behar dugu, Gasteizko postre tipiko bat, baina era osasungarri baten. Amak erakutsi zoztan prestatzen postre hau, baina nik transformatu indot esne vegetalarekin eta era osasungarri baten. Errezeta hau egiteko osagaiak, arroz esnea, arrautzak, kanela pixkat, naranja, limo irraiatua, legamia, almidoia, panela, arroz irina, olioa eta listo. Lehenengo inbar dugu madalenak, bizkotxoa, eta madalenak iteko erabiliko dugu arroz irina, panela, naranja raiatua, arroz esnea, eta olioa, eta baita arrautzak ere. Nahaztuko dugu arroz irina panelarekin, arrautzak, legamia, arroz esnea eta olioa. Nahaztuko dugu ondo eta kapsuletara botako dugu. Postre hau nire amari eta nire amonari nahi dutzet dedikatu. Eurak erakutsi zozten prestatzen errezeta hau, baina nik era osasungarri baten transformatu dut. Lehen jatetxia zaukagunean, eurak iten zauen goxua tipikoa, baina nik era osasungarrian ingo dut. Nire goxoak esne vegetala dauka, ez dauka lakteorik, eta bizkotxoa egiten dutu bai lakteo gabe. Orduan gluten gabe eta lakteo gabe, pertsona gehiagori heltzen zaio postre tipikoa. Kapsuletan botatzen dugunean, labara sartuko dugu 15 minutu, 180 gradutan. Eta gero, bigarren elaborazioa egiteko, goxuaren krema, izango da arroz esnea, limoi azalarekin, eta almidoia eta panela botako dugu, nahaztuko dugu ondo, eta krema bat ingo da. Postre tipiko hau goxua, Gasteiztik dator, Arabatik, eta, krema katalan bezalako postre tipiko bat da, baina eurak eraldatu izauien. Natarekin, bizkotxoarekin eta krema pastelera batekin. Eta ontzietara pasatu dugu, madalen xigortuarekin, eta listo, gure goxua gertu egongo da.
Bueno, Joseba, hementxe betiko postre tipiko bat, baina era osasungarrean eginda, eta, bueno, animatzen zaitut egitera, haber ze moduz irtetze jatzun, bale? Venga, egongo gara, agur! Hau painara eta eharra indezuna goxua, goxua. Ze gauza ederra eta gainea hori da glutenik gabe eta osasuntxua. Bai. Bueno, badak ezagutzen dezulo gainea, ez da? Bai, nire laguna dainara, oberena dainara. Bai, eta herrikaren produktuak, nire etxean etortzen dira eta bukatzen dira, ziztu bizian. Bai. Nire bertan egon da nao. Bai, Zet badaki. historias abokadozen aneon itzala. Gurekin egon da. Bai, egia zan, gauza Artista harrak bada, ititu eta artista. jarraitzia hola, goxatzen da goxatu arazten. Beitu, hau txikitu inbiarko deu, gero esan dugu hemen gainetik Vale, jarriko laukitxoa. diola. Bai, nik hemen ingo jotena daia, beitu, arraia bota, vale, bi vuelta emango eskillot, bai, lauki txikitan, Vale. bai. Eta hemen ingo deuna da, pixka banatu, zua pixkat jetxi, eta, guain, arrautzak botako eskiot, eta tapatxoa jarriko deu. Hemen dikan minutu batea. Arraia pixkatitia, gero arrautza jarri, eta listo. Eta hemen bitarten, berotzen dekatela lapikua, botako deu. Asenaiua, botako deu tipulina txinatarra, eta baratzurila. Bueno, esan dezu menorkara ere junbertzeala, ezta? Bai. Eta zein berezu, antzeko zerbait, berdinak intzoaz edo... Bueno, daukagu ja, liburua ja, kasi maketatzen hasi gara. Bueno, ni egin dut kurtso bat hori maketatzeko nire liburua, nik egiteko, ez ordaintzeko bestei egiteko, ze bero azten naiz zuzendu hau eta ez dugu lokatzen. Eta, bueno, hasi ginen menorkarekin, ze menorkan dago elkartea oso potentea, zeleakoen elkartea oso potentea, eta hasi ginen esaten, zerbait egin behar duzu, baina motza. Eta ni motza ez dakite egiten gauzak. Orduan hasi nintzen egiten, eta atera da liburu oso polita, ze agertzen da ez bakarrik gluten gauzak, errezetak ere bai daude, gluten gabeko errezetak. Ainarak lagunduta? Ez, baina ateratzen dira, komida menorkina dena, oliaigu eta horrelako gauzak. Eta gero, ere bai kultura ateratzen da, gastronomia, festak, bere instrumentoak, bere animaliak, ze menorka da reserva dela biosfera, badakizu. Egon da, eta kiztu nada, ni behitu, Baleareta esaten nun, ni beti surfakin, oporreta, uraztezu? Bai. Hola, baina tablakin gainean. Eta, esaten, zeteko jongo naiz ni Baleareta. Han, giro eharra, ondo pasa, baina olatuak ez daude. Olatuak ez daude. Ez daude. A ber, ekaitza sartzen da nian, da hola, galerna, potolotan, da hola, sartzen da, baina, esaten nun, nik hor, ez naiz junbiar. Eta, unitzan, ze polita den, Eta ordutik anjo naiz, Mallorcara, Ibizara, eta bai. Eta egia esan, eske zeleku eharra da, ze paraje da. Bai. Eske da Karibe bat, ze da dena urdin-urdina. Plaiak, ikarriak, izton kalatxuak. Bai, jendea oso jatorra, jendea da, benetan, bai. Nik hori nire liburuan nahi dute azaldu ez bakarrik dela menorka da urdina, ondartza, paradisuak eta hori. Dago beste gauzak umeekin egiteko. Eta liburuan, hori agertzen dira, behiak ikusteko, ze daukate bere behiak, baka bermeia daukate, bere gazta berezia ere bai da, daukate azafran, daukate olioa egiten dute ardoa, egiten dute pilo gauzak, eta karo, usu joaten zara oporretara eta joaten zara ondartzetara, eta igual umeekin, al parke akuatiko edo horrelako zerbait, baina ez duzu ikusten, eta nire umeekin joan nintzen, eta egin genuen, hori, bustinarekin gauzak superpolitak. Orduan nire liburuan egiten dute bidai bat, Kami de Kabals, que igual ezagutzen duzu da, gurutzatzen dute irla guztia, Nik nun pusketa handi bat, piraguatxo bat ian da, hola. Bai, hori bai da. Buelta guztia enun eman. Eta hori, bangatzen dute buelta, abenturak bizi, eta ezagutzen dute, menorkaren jendea, eta bere gastronomia ere bai, eta hori. Eta pilo abenturak magiarekin nastuta, eta agertzen dira benetazko jendea. Egiten dute entrevistak, egin genuen igual 30 entrevista jendei, kontatzen zer egiten dute. Artisauak direla, egiten dute abarkak, beste batzuk, bitxiak, bakoitza bere gauza. Orduan da oso polita, ze umeak ikusten dute benetazko jendea, bideotan. Orduan, liburutan agertzen dira QR batzuk, eramaten dute nire YouTube kanalera, eta hori ikusiko dute umeak, behiak, benetazko behiak.
Ez bakarrik marrazkitan, ere bai, eta YouTubeen bai sartzeko gauzak politak umeak ikusteko eta ikasteko. Eta hori da, hau dana, txintxilikatzen duzu zure sare sozialetan, ez da? Bai. Bueno, zure edo ekipo singlu, Bai, no? Dala zuria, ez da? Ni naiz, bai. Zuria da, bikotekin elkarrekin zaude edo nola? Bai, bera egiten du, bera da nire, kamara, fotografo, bera dago hor. Beti atzean, baina nirekin. Bai, eta laguntzen dit pilo. Zer, ni bakarritena egitea batzutan, imposible. Eta nola moldatzen zeate horra gidoiak, montaiak, gero bai, Oso ondo. Bai, dara magu, 17 urte elkarrekin, eta oso ondo moldatzen gara. Bidaietan egon ginen kasi 2 urte, eta oso ondo. Osea, ez dugu asko burrukatzen. Badakigu ez dakigu botoi bat, ez da sakatzeko, jazta, nahiko da. Hombre, ala inbiar da, Hori da. Bestia hiposik esaten dakio zue garzarre, Hori da. Ondo. Eta, orduan, irrikitan zaudete, Gasteizetik bertatik ateatzeko, zuek berez gazteitarra zeate? Ez, ni nafartarra naiz. Nafarra zea. Bai, sakanatik etortzen naz, olasti. Ados. Eta hori, joan nintzen Gasteizarra, nire mutila bai da Gasteiztarra. Orduan hor, Gasteizera joan nintzen, eta orain daramat hor, igual 10 urte bizitzen. Así que erdi Gasteiztarra naiz. Bueno, hemen ia bukatu dugu, Ikusi zuen nire bai, lima gota dionian, ikutu darraman diola. Eta guain ingo deuna da, hauek hola gordinikan. Bale? Bestia salteatu indeu, aldente dago, baina hau azkenengo ikutua, gordinikan botako diogu. Eta arroza listo dakau, hemen arrautzak iteko pixka falta zaigu, baina bagoaz txerrik itxarraka platera aratzea. Bueno, eta geho jendiak eskertuko izu egiten dezuen lan guztia, eta hori esaten dana guain ingleseko hitzauekin feedback hori jasotzen dezuna bestiena, eharra izango hori ere bai, ez da? Oso polita, hori da igual politena. Nire lana, nik joaten naiz txarla bat ematera, eta gero, igual bidaltzen didate batzuk gutxunak, edo ematen didate umeak gauzak, edo mezuak bidali sare sozialetik, edo oso polita da hori. Eta oraindik ez dute euki txarra, edo jende txarra esatean niri gauza txarrak, baina oso polita. Eta, esaten dezuna, hau aurrei zuzendua da, baino ere bai da helduentzako, ez da? Bai, hori da. Historioa da, txikientzat, eta liburuak eta marrazkiak zuk ikusten duzu, eta esaten duzu, txikien liburu bat da. Baina zuk sartzen baduzu barruan eta irakurtzen baduzu, orain daude menorkaren liburuan, daude jendeak irakurtzen. Esateko niri ondo badagoela edo ez. Eta esaten di niri, menorkan bizi naiz eta nago ikasten zure liburuarekin. Ze agertzen dira hainbat gauzak, hainbat kontaidak, eta ikasi dut menorka idazteko liburua. Orduan, hori, oso polita dago, eta hori. Eta jendea posik, eta nik beti esaten dut, ipuin kontaketak dira 0 a 1 urtera arte. Nahi baduzu etorri, prest egongo gara. Hau, listo dakau hemen txe, arroza, guain atera berdeu hemen arrautzatzua, bere errazilloa egin, epa, eurrian dakau hau, Bai. Bueno, eta hori guain epe motxea, dakazu, lan hau guztia, eta epe luzera, zer nahezu, zer ikusten dezu? Jarraitu beste liburuak egiten. Ja daukat beste elkarteak ere bai deitu didate, egiteko, eta bueno, jarraitzeko egiten, nik beti esaten du, nire liburuak dira Lonely Planet bat berdina, baina txikientzat. Jakiteko lekuak, ikasteko lekuak, baina familia guztia ikasteko. Bikain, eskerrik asko egiten dezun lan guztiagatik, jarraitu goxatzen, ikusten dena gaina goxatzen dezula, hori oso garrantzitsua da, eta gudanontzako hori bai, holako jendia hotia laguntzeko prest beti, eta Gipuzko aldea torri beraldezu. Bai. Bai, etortzen zea, kontuketa kontatzea, hola? Eskoletara eta? Batzutan bai, deitzen badidate, bai. Eta liburutegitik ere bai, eta norbait nahi badu nirekin egotea, ni prest nago. Eharra txaparra zizaiguna guain, hemen, Bai. Ondo, Euskal Herria tropikala da, eta bakizue, hola izatea. Bueno, hemen txe, gaurko platera, hau pixka garbitu diardet, eta arrautza, alberdinia, arroza eharra, eta konbidatu paregabia. Eskerrik asko etortzegatik, eta zuei horreoteatik. Hora tropikala, Bai.